aplikazio bat izango ditzatzea nola egiten ibilgailu bat, automobilak, autobusak, kamioiak, autonomo. Hau da, gidaririk gabe errepidetatik ibiltzeko modukoa. Oso. Aurkezpena batez ere hiru puntu aipatuko ditu. Alde batetik, zein formatan agertzen dira ibilgailu autonomo hauek gure errepidetan. Beste alde batetik, nola funtzionatzen du ibilgailu autonomo batek. Eta azkenik, irizar barruan garatzen ari garen proiektu bat, aurkeztuko dizuet. Oso proiektu berritzailea, eta datozen hilabetetan aurkeztuko da ofizialki Maladako hiriburuan. Eta ingo da bertan, horako erakustaldi bat, autobus autonomo bat, gidaririk gabea izango da, turistak eramateko Maladako portutik hiriburuko hirizentroa. Hortaz, lehenik eta mentzi da zen bideo bat ipintzen. Hau da probatara erabili den autobusa, eta proba hauetan autobus hau ibili da Irizarko fabrika inguruan guretaka. Guz dezakezuen bezala volantia bakarrik dabil guretaka, eta sinestu behar dezuen pedalak, azeleradora frenua bakarrik dabiltzala baina. Eta horrezko ditara agertzen da karratutxo txuri hori da parametroak ikusteko erabiltzen den sistema bat. Probata ibilgailu ibili da oso motel, 6 kilometro orduko abiadura, eta ibilbidea begizan da ezaguna. Hau da, badakigu nondik kumo da autobusa. Ez diogu autobusari uste, bere kasa nahi du ibilbidetik momentuz. Ibilgailu autonomoak gure errepidetan honezkero badabiltzen. Hau da bide bat, hau diga sortzi. 2018ko edizioak hirugarren mailako autonomia eskaintzen du modu autonomoa. Motorean, aurkeztu bizkizu zeintzuk dira, autonomia maila desberdina. Hau da gaur egun, salmenta dagoen autonomia maila altueneko ibilgailua. Prensa jarritzen bat da ezue, ikusuko duzen Tesla eta horreko beste marka batzuk asko konektatzen dituela berrien autonomia funtzionalitatea, ez? Marketing da, gaur egun merkatuan dagoen ibilgailurik autonomoena hau diga sortzia da. Hau prototipo bat da, General Motors etxarena, Cruise izena du proiektuak, eta, lasaren dugu da. Hemen goian ikusten elementu guzti hauek, sortzen dute, abimen artifiziala elikatzen duten sistema. Hemen elementu guzti hauek dira laserrak, eta kamarak, eta radarrak. Ibilgailu honi, begila, urmuina, eta beste giza elementu batzuk emateko zen. Hau da, General Motorsek argitatzen du 2008 urtean, hau da, datorren urtean. Ibilgailu hau salda egin ez. Eta ez hori bakarrik, argazki batzuk sortu ditu, honezkero, eta ikusten dezakizun duzela hemen ez dago ez volanterik, ez dago baterik, ez dago. Orduan, hau ziur asko denok ikusteko moduko zerbait izango da, datorren urtean dako. Benetan bere egitzan betetzen baute, ibilgailu hau, erosian izango da. Waymo da beste enpresa bat, estatu bat barra, Google ekerzen zaguna da, ez? Google etxearen divizio bat da. Eta enpresanen helburu nagusia da, erabat autonomo eta erabat inolako identitik gabe gidatzeko begiak ibilgailu horiak taxi zerbitzuak eskaintzeko. Beraien asmoa zin da, taxiak desagertarazten.
Ez dutena ikasi. Ibilgailu hau era bat autonomoa da, probatan dago eta estatu batutako hiri batzutan taxi zerbitzuak eskaintzen ari da honezkero. Oso emaitza honarekin. Urtero, enpresek argitaratzen dute txosten bat, adierazi zenbat kilometro egiteko gai den inolako istripu edo arazorik sortu gabe. Eta Google da gaur egun enpresari horrenatuena, gai dira 150.000 kilometro egiteko inolako istripu edo eskabiak sortu gabe. Hori da, izaki batek egin dezakena baino, estadistika hori. Ez hori bakarrik. Hau ez da, kamioiak automatizatzen hasi da Google. Hau da bide bat, kamioi hau gidari gabe doa. Eta gaur egun erabiltzen ari dira. Ereikit ezberdinen artean, makinaria, ordenagailu eta hainbat gauza mugitzeko batetik bestea, logistika enpresa bat izango hori bezala, baina gidari gabe bakarrik. Baina, azaik ez dut zenbat gauza automatizatu dituzke. Kamioiak automatizatzeko gauza gara, holako merkantziak egitu dituzke, Volvo proposatu du bere kamioi, etorkizuneko kamioi berria, ez dago kaminari. Traktoreak ere automatizatzen dira gaur egun. Zer egulako hektareak dira datu daitezke. Hau ez da oso sustenik, ez da oso jasakarria, ez da. Baina guardatzen, zorik zarrez. Eta etorkizunean pentsatzen azte panik gabea, segurazko horrelako hiribirak pelikuletan askotan ikusiko zenituzten, ez? Inolako gidarik gabeko ibilgailuak zenean mugitzen atzera eta aurrera, nor edukiko du pertsu bat etorkizunean olako ibilgailuak zehoko badia. Automatizazio mailak aipatu ditugu, bost automatizazio maila daude. Hau da, zientziak gaur egun onartzen dut oso. Zero maila bat, izango litzatekena inolako automatizaziorik ez. Hau da, gaur egun zero mailako kotxo gutxi daude. Gehienek lehenengo maila bat eskitzen dute. Lehenengo maila zin da. Lehenengo maila da, gidariari laguntzen dioten sistemak izate baterako, ezkerretik intermiten dezakatu, eta retrovisorean argi gorritxo bat iztutzen da batzutan, ezkerretik kotxo bat horrean, ez? Hori laguntza bat da, hori lehenengo maila da. Karrilez mugitzen garenean intermiten dezakatu gabe, borratiak mugitzen da batzutan, ez? Vibrazio bat edo hori lehenengo maila da. Bigarren maila bat zinta, bigarren maila da, gainera borratiak berriro gure karrilera eramaten bagaitu izate baterako. Edo eta aurretik ibilgailuak badoa eta gu azkarrik egunintzen bagara, eta ibilgailuak frenatu egiten badu. Hori da bigarren maila. Lehenengo eta bigarren maila, gidariak jarraitzen du izaten ardura du. Gidariaren ardura, hor dago, eta gidariaren ardura ezin daukatu. Hori aldatzen da hirugarren maila. Hirugarren maila, fabrikanteak hartzen du automatizazioaren ardura. Hau dira sortziak, esatu batera, no? Karrilaren mantenimendu funtzioa dauka. Baina fallatzen badu, hau dira etxeak ordaintzen du izikoa. Hori da, diferentzi nabarmenena. Laugarren maila baten, esan daiteke ibilgailua bat autonomoa dela, konteksto baten barruan. Esate baterako autopistati bagoaz, eta modo automatikoa piztutzen badeu, ibilgailua erabat modo autonomoan ibiltzeko gai da, eta bere kasa erabakiak hartu, eta gidariak liburu bat irakurri izan. Beti autopistaren barruan. Eta hori aldatzen da bosgarren maila. Bosgarren maila ez da boraterik da. Ez da automatizazioa autopistara jugatzen, baizik eta edozein kontekstutan funtzionatu dezake. Ikusten da bezala hori progresio bat da. Gaur egun, hau dira sortzi hau litzateke maila honetan. Waymo etxea sortu nahian da bide taxi autonomo hori egon litzateke maila honetan. Kotxe gehienak, gaur egun, 0 edo bat maila daude behin. Nola funtzionatzen dute ibilgailu autonomoak. Esan daiteke, ibilgailu autonomoak autonomo izateko bost bloke edo bost funtzio nagusi betetan ditula. Lehenik eta behin, detekzioa. Ezin bezeko ez. Oinezko bat dagoa gure horretik, ibilgailuak ikusi beharko du, oinezkori. Bigarrena, fusioa. Sensore desberdinek hautematen dutena, uztartu behar da, eta ibilgailua izan behar du inguruan gertatzen denaren beren jakiteko. Ez hau bakarrik, albotara eta atzian ere bai. Hirugarren puntua, lokalizazioa, non gaude, noragoaz. Non gaude noragoaz hori ez da gaur egun bezala mapa baten.
ikustu jakitea denio, gaur hau denio, hori bakarrik ez, beharko dutena da, zenbat jarri ditugu, zein karrietan gaude, nun da horretu irteera horretara bateko zein karrietan dut behar gara, ezkerrekotik, erdikotik, informazioa askoz gehiago ikinetan mapa baten. Horre, planifikazioa, nundik nahiko genuke gure ibilgailua joatea ez. Aurreko ibilgailua aurreratuta badegu, nundik aurreratuko dugu ezkerretik, baina zein kurba jarraituta, ordan hor trajektoria bat kalkulatu da. Eta azkenik, aktuazioa. Motor elektriko batzuek volantea mugitu dute eta pedala mugitu dituzte. Post-bloke. Detekzioa egiteko, sensore batzuk erabiltzen dira. Adibidez, kamera, ultrasoinuak, radarak, eta lidarra da elementurik berritzailean, ez da ez ezagunena. Eta gainez, finantza handiak sortzen dituna, ikertzailean. Kamera bat, azken batek, denolak eguzar da, ez? Irudiak jasotzen ditun elemento bat. Ultrasoinua ere, denolak eguzar da. Aparkatzeko sensore hori egiten da, hori da ultrasoinua. Distantzi lagunean, objektuak identifikatzeko gai da. 2 edo 3 metrotaraino bakarrik, gero ez. Radarra da elemento bat, ultrasoinoaren antzera elementuak detektatzen ditu objektuak, baina distantzi luzagora, 100 metrotaraino. Kamera eta radarrak oso gustatzen dute behin funtzioak, izan ere kamera bat gai da bereizteko farola bat edo persona baten aurrean dagoena. Gai da bereizteko objektu bat izaki baten, edo da beste mota bateko objektu bat, horrein anaberen garrantiak hartu dituzte. Radarra bereiz ez da gai, bereizteko farola edo izaki batean, baina asko zehatzagoa da objektuak identifikatzeko orduan. Behen lainoa dagoen egun baten esate baterako amanak ikusiko dut izaki batek ikusten dut baten ez. Hortaz, da ibilgailu autonomo, ez da ibilgailu autonomo, behen lainoa da. Horretarako bat ditugu, radarra eta kamarak biak batera gustatu bat ditugu. Lidarra berriz, da oso argazki batzuk bine ditut, ikusteko gaur egun kotxetan dut dauden eskutatuta elementu hori, ez baten dago kamara bat, esate baterako. Hemen, aurreko kristalian eskutatuta doaz kamarak. Hau da, ez gailutatu baten, alboko intermitentea. Alboan, pupilaren atzera dagoen intermitentea, da nena kamaratxo bat. Eta Mercedesak hemen barruan eramaten du da. Barruko kamarak. Elementu horiek dagoeneko merkatuan daude. Ez izkitatea. Lidar bat zer da, lidar bat da laser. Eta laser hori bueltaka da biltekura guztia, etekabe. Bueltaka. Sekulako abiadura. Segundu ematen ditu agartia buelta. Segundu. Eta laser horrek eutzen du zer distantzia dagoen objektu da, no? Ordan, pentsa, ari bagala esan dut bueltaka. Eta etengabe neutzen zer distantzia dagoen inguruko objektuetara, horrekin jakin dezakegu inguruan zer elementu ditugun, ez? Baina lidarrak ez dakit bereizten zer objektu diren hori. Hortaz, kamararen irudi bat gustatzen bada lidarrak ematen duen informazioarekin, horrelako irudi virtual bat nortuko dugu, ez? Hemen puntutako bakoitza izango ditzateke laser izpi bat, horratza bota dena, eta koloreak atiraziko luke zer distantzitara etorri den bueltan laser hori. Hori argazkiarekin izartuta, sistema gai da automateko zer elementu ditu ikuruan. Ondo, fusioa da sensori guztiak uztartu eta bat egitea, informazio bakar bat lortzea. Horretarako, ipini dizuet argazki hau zuek ikusteko zenbat sensore eramaten ditut gaur ibilgailu batek inguruan, ez? Eta sensore bakoitzak hartu dezake bere esparrua edo lekua. Bari daude argi inteligenteak edo kontrolatzeko sensoreak, aparkatzeko sensoreak, frenatu eta abiadura mantentzeko sensoreak. Sensore asko eramakitzeko lako ibilgailu batek. Lokalizatzeko berriz, mapak ditu esan dugu, ez? Baina mapa horiek ez dira mapa arruntak, informazioa berazgarri asko dut dara baten mapak dira. Informazio horren antian, daukago zezeraterako, mapako edozein puntutatik ibilgailua jarraituan izango duten ibilbideak. Hau da, puntu mapa gaude, ibilgailuak ez zitu anantz etorri, ez dago lako inolako trajektoriak ikor. Puntu mapa gaude berriz, posible izango ditzateko anantz etorri. Uste dituzet marratxoak nola daude lotuta elkarrenak. Informazio horrena eraiki behar da mundu osorako. Pentsa, hemen sekulako lan aurrera urtetara begira,
honezkero, sortzen ari den informazioa, baina toketxea, Tesla bera, Google bera, hori edanak ari dira. Gaur eta egun, informazio guztia bera egitzen, munduko errepide guztietan. Nosotros, laugarren urratsa planifikazioa. Gogoratu, badakigu gure inguruan ze objektu ditugu, sensorei esker. Badakigu objektu horiek ze mugimendu egiten ari diren eta ze asmo daukaten, fusioari esker. Badakigu non gauden eta norantza goazen, lokalizazioari esker. Orduan, ze erabaki hartuko dugu? Planifikazio urratsonetan, adimen artifizialak egin behar duna da, traiektoria diseinatu. Zein da, gure ibilgailua jarraituko du traiektoria. Eta traiektoria hori kurba matematiko bat da, azken baten. Hau da, kurba bat, beste tangente batekin uztartuta, eta beste kurba batekin, ez? Eta hau da, kurba honetako puntu guzti hauek sortu behar ditu, eta puntu horiek jarraitziaz arduratu behar da, aktuazio hori esker, dala azken urratsa. Hau da, volanteari eman berdio agindua, kurba hau jarraitzen. Hori da gutxura bera, ibilgailu autonomo baten funtzionamentua. Azkenik, ez dakit aurreztenen esatetan ala baina Ibiza enpresa enpresatik izuten, izartaldeko enpresa bat, eta autobus autonomoaren garapen esarduratzen ari behar, eta erakustaldi bat egin dugu bai. Hau da, autobusa zeratu dena, Ibizaren 12 metroetako autobus elektriko bat da, gaur egun Bilbobusen ibili bazaren autobusean, ziurazko ezagutuko duzu, 2 edo 3 elektriko badaudelako gaur egun, izango duke. Horrelako, nahi zuzen, modelo berria. Autobus honi, honako sistema guztiok ipini zizkio. Sistema asko. Batzuk dira, hemen ikusi ditzakezun bezala lidarrak. Hemen albo batean radarak daramatza, hemen kristalaren barruan kamarak, eta gero barrutik sekulako ordenagailu eta software. Helburua zein da? Helburua alagako 7 kilometrotako ibilbide bat egitea. Hau egingo da, 2008ko bigarren hirulekoan. Hau da, gutxi gora bera, artiletik hasita, ekainera arte, biztanera arte. Hortaz, egun horietan alaga bazaudete, probatu dezakezu autobusen. 7 kilometro inguruko ibilbide bat da, horietatik 3 kilometro izango dira trafikoari itxita, portu barruan. Malagako portu hundi bat, Tuxero asko izten diagun da garaia. Aizate bat ekapen agertzen da dago. Eta orduan, hau da, Tuxerotako terminal, ez, NNegaz, terminal izango bali Tuxero. Autobusen egin abiatuko da, eta bertan rotondan buelta bako du, eta hiriburu erdiguneratza abiatuko da, Farore egitzi arte, hau da Malagako faroa. Faro honetan ere eskumatara opertuko du, eta Malagetako etorbidea da, otartzan batik. Hau da Malagetako pasealekoa. Amaierako bidegurutze Bidegurutze honetan, autobusa eskerretik dator, eta eskerretarantza, eman behar dut kurba, erdiguneratza. Eta erdigunean, horako beste rotonda erraldo bat, hemengo etorri honetatik pasatuko da, Alameda, ez da giziz, baina Alameda bat. Amaiera buelta man eta badator kontrako zentzuan beste etorbidetik. Rotonda honetara jo, eta rotonda honetan sartu da berriro portunatzen. Eta buelta hori egiten ibiliko da etengabe, ibilatez. Ibilbide honetako puntu zailenak ikuspegi teknikotik zeintzuk dira. Inolako zalantzari gabe, Malagetako etorri hau, aparkatutako kotxe asko edo denian, eta uda sasoien gainea oinezko asko otartzara, eta otartzatik buelta. Zuepetzak gidari gabeko autobus bat, etorri horretan aurrera egiten, edozen momentutan kotxe bat atera daiteke aparkalikutik, eta urte bat ezatu daiteke otartzatik egiratza, hau da puntu oso zailan, ez? Eta bidegurutza gure bai, hemen semaforo desberdin daude, semaforoak detektatzeko gai izan da, eta horren trafiko dator eskumatik eta eskerretik ere bai. Hemen erabaki asko hartu behar ditu autobusanek. Eta gero, lehenengo etorri hau, ez da zaila oso zuzena dalako, baina
zuhaitz guzti hauek sortzen duten itzala oso kritikoa da GPS seinalea ganditetara. Orduan, autobusak izan behar da bere burua ubikatzeko ligarra edo laserra horrek erabilita. Eta hori da beretako erronka bat. Ipiniko dizuet amaitzeko bideo bat, pasadan hilabetean hau esklusiba. Hau da, ez egin ez da baizik gaira duzuen. Pasadan hilabetean egitzian probak grabatu ditu eta trentzeko izkizu. Musika bat zeta, baina audio dela. Hemen ikusten dira sensore guztiak. Segurtasunez, persona bat doa autobus barruan, noski. Proba batzutan, alestu... Hausarka gara, baina temerarioak ez. Eta horren, hau da, proteina hau nola hartzen duen erakusten ari da, zer proteinak dira bereziki baita ere oso mugitu zaila. Hainbat aldiz mugitu gara dago balantzia, eta biadura kontrola ere ez da erreza. Orduan, proteina hau batzuetan ari hartzen inolako giza laguntzari gabe. Eta bezala hor persona bat da. Bueno, eskuak gara, atera ditu lehio. Eta hau da, barrutik. Gidariak berak aparatutako bideo bat. Hemen, dara batza bere ordenagailuak eta ikusteko sistema nola da bideo funtzionatzen. Momentu zen perde dago. Zerbait perde ikusten bazuen, normalien da, nola zei egon. Hau gorri jarko baliz, orduan igual, arduratu behar dugu. Eta hori da, eskerrik asko.